Eta gaurko irabazlea, bere izena, herriari zor dion etxea. Etxeri deigarrena Gasteizen aurkitu dugu. Eta ez behar bada itxura zorren deigarria delako, baizik da izena daukalako berezikit deigarria. Herriak jarri dio izena, askotan gertatzen da, ba, etxe bat urte askoren buruan nonbait egondakoan izen bat hartzen duela eta herritarrek ematen diotela. Hau da horren adibide. Zergatik oten, hori xeatetuko diogu Leireri, ea ze izen duen etxe honek eta zergatik duen ba horren izen berezia. Bueno, ba, etxe honek buruko minen etxea bezala ezagutzen dugu hemen Gasteizen, eta hori primeran ikusi dezakegu bere fatxadan. Baina, harrona da, ez da. Buruari helduta daude, ez dakigu zergatik izango duten buruko min hori, baina... Bueno, bi eskultura hauek suportatzen ari dute begiratokien pisua, eta horrela badirudi, pisuagatik ba, buruko min gogor bat izaten ari dutela. Bai, hor bade, zera. Buruari etzen. Agian pisua heltzen dutelako, hortik. Hori da, daudelako horrela. Buruari heltzen. Bai. Eta zer ratio de buruari heltzen? Ha, nik ez dakit. Denpora hartan, hilzengo ziren, sinirmena handikuek, bai. Gaibiriko ziren, betik pentsetan, ez da, pekatu uren bat egin do, eta ez dut behin edo, bai, edo. Hortik dortzen da buruko mina normalean. Baita, bai. Ja, hau ez da, Gasteiztarrok oso juergista zaretelako, eta olako zerren gatik, eta ero igande guztetan buruko mina daukazuelako, eta... Izan liteke, baina ez. Gizomunak entzen da, eh. Buruko mina egizatzen duzu juerga ondoren. Ez esan, hau abak ikustu bat ez esan. Ez dugu juergarik egiten, guk ez dugu juergarik egiten. Ez dakigu Gasteizen parranda gehiegi egiten duten ala ez, baina agian horregatik, parranda gehiegi egiteagatik jende gutxi konturatu da etxe berezi hau hemen zegoela. Eta izugarri leku jendetsuan dago, eh? Izan ere, Ajurienearen parez pare dago buruko minen etxea. Hemen atzeko etxe guztutzen duk? Ez. Hemen dibetik pasatzen nahizia, iaz nahizia fijatzen. Gasteizen urtetet orain digin orkestik itzegin honi buruz. Ez da gizein da, bez? Dik ez dut ezagutzen, eh? Ez, nora begira ibiltzetzena, bera begira da! Ez que egia esan, ni aurten konturatu indez, amen dauela... Ajurianea! Ajurianea! Ige segundero pasata metik eta aurten konturatu indez, hasi que... Nik hartzen dut, bidea zuzen-zuzen eta ez dut begiratzen etxeak. Hortaz kartola jarreta ibiltzen zara. Ba, zuzen-zuzen! Ba, buruko minen etxea ez da ikusteko zaila. Eta gainera, lehendakaria dute uzokide jabeek. Hoxe bai konpainia izue. Julio de Sarazibar arkitektoak egin zituen etxe hau eta ondoan daudenak 20. Mendearen hasieran. Begikolpe batez, ez du ematen hau Gasteizko auzo txiroa denik. Gauza da, hemen Gasteizen zati honetan etxe bizitzak egin zituztela jabeak nahi zituzten bezala. Orduan, hemen ditugun etxe guztiak ezberdinak dira. Ez dauka zergatirik baizik eta gustokoa zutena erakusteko. Politza bada. Bai, kurioso. Jaberatzen etxeak izango dira. Bai, hemen goiko burgesia eta aristokratak bizi egin ziren. Hombre, kontutan hartzen da, basonaldea, kontutan hartzen dela aberatzak direla. Bueno, pero lehen dekariak ere hemen bizitza erabaki du, hortaz, horrez ez esan nahiko du. Garai horretan, 20. Mendearen hasieran, ba, burgesak ez zuten irian bizi nahi, eta horregatik bere bizitokia jarri egin zuten Gasteiztik kanpo. Ah, bueno, orain ere gertatzen da, baina txaletak egiten dituzte. Bai. Esan dezakegu etxe hauek ba, garai horretako txaletak zirela, ez? Hala, izango zira. Baina kuriosena da, etxe honen plan originaletan, eskulturak tente egon behar zirela, ez burumakur. Eta ez dakigu zergatik azkenean burumakur egin zituzten eskultura hauek. Ba, buru hainan begiratu gehiarri izkietelako, ez da gozat antzen diri. Nola hasi zen zabaltzen, hau buruko minen etxe izatea, hori ez da egun batetik bestera egiten, ziurrenik, ala ezagutu duzu izen honekin. Bai, txikitatik beti gurasoak esan ziaten, begiratu buruko minen etxea eta horrela gelditu egin da. Nor jarri dio izen hau? Ah, ez dakit. Antxinako izena izango da edo ez dakit. Azkenean hiria jarri egin genion eta, ba, bueno. Ona etorri nintzenean esan zidaten, hau da, la casa de las jaquecas. Eta noiz iritsi zinen, ze urtetan edo? Horain dela, hogeita, iaia berrogei urte. Berrogei, eta arrezkero ia izen hori zuen? Bai, bai. Ba, pasatxo bat emango dugu hemen ibilbide honetan. Beste pare bat etxoiek ere ikusten ditugun, zanasi barrenak, zango gara.